Jarri presa. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jaun zuekin eta senideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erroke jauna. Aitza zeruetan jangoikoari, eta bakera lurrean haren gorko gizakiei. Aina ere zaitugulako, gorazu, bere inkaturazu, gorespen zuri, hauske zadur eskerra zuri. Jaiko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Jauna sare bakar Jesu Kristo, jaiko jauna, jaikoaren bidoz aita esene. Zuk ez munduko pekatua erroki jauna. Zuk ez munduko pekatua entzun gure. Aitaren eskuinean jarri ditzakezu erroki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goiko Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jaiko aitaren agintan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jaiko jauna, zure semearentzat herri hon bat prestatzeko sortu zenuen Joan Bataiatzaile santua. Emaiozu zure egintzari bihotzeko pozaren doaia, eta eraman itzazu zure fededun guztien gogoak pake eta salbamen bidetik. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure gire Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik, uharteak entzun, urrutiko herriak aditu. Amaren saberetik deitu ninduen jaunak, amaren erreietatik zidan izen eman. Ezpata zorrotz egin zuen ere ahoa, bere gerizpean gorde ninduen, gezia bezala zorrozturik. Geziontzia saldu ninduen, eta esan zidan, zu Israel nire morroizera. Zudan dut gorespena, nik nire baitan esaten nuen, alperrikakoak nire nekeak. Utxean erreditut nire indarrak, baina egiaz, jaunak zeukan nire zuzenbidea, nire jainkoak zeukan nire saria. Orain honela mintzoa jauna, amaren saberetik bere zerbitzurako deitu ninduena, Jako bere gana bihurtzeko, eta Israel biltzeko. Izan ere, halako ospea eman zidan jaunak, eta jainkoa izan zen nire indar, eta hau esan dit. Oso gutxi da zu nire zerbitzari izatea, Jakoben leinuak eraikitzeko, eta gelditzen diren Israeldarrak herriratzeko. Atzerrien argi egiten zaitut, nire salbamena lurraren azken mugaraino iritsi dadin. Jaunak esana. Kanta jaunari lorru zilak egina haitxu arenaia. Apostoluen eginetatik, egun haietan Paulo konela zioen, jangoikoak David eman zien errege, harentzat aitormen hau eginez. Arkitu dut David, Jeseren semea,
nire gogoko gizona, nire agindu guztiak beteko dituena. Hitzemana zeukanez, honen aztitik atera zion Jainkoak Israeli salbatzailean. Jesus, berau etorri baino lehen, Joanek bihotz berritzeko batailua otsegin zion Israel herri osoari. Eta bere bizia bukatzera zihoanean, honela zioan Joanek, ez naiz ni zuek uste duzuena, badator nire ondoren beste bat, eta nien naiz inor, haren honetakoak eskatzeko ere. Senideok, Abraham ondorengo eta jangoikoaren belduz edatenok, zuei bidali zaizue salbamen itzal. Jaunak esana. Aleluia, etorri zitzaion mundua Isabeli, eta semea izan zuen. Entzun zuten auzokoek eta aireek Jaunak egin zion erruki handia, eta zorionak ematen zizkioten. 8. egunean, haurra erdaintzen eraman zuten, eta Zakarias deitzen zioten aitari bezala. Amak ordea esan zuen, ez, Joan izango du izena. Haien berriz ez duzue zuen senitartean inor izen hori duenik. Orduan, aitari keinuka hasi zitzaizkion, ea ze izen eman nahi zion aurrari, eta harek idatz ohul bat eskatu eta idatzi zuen Joan du bere izena. Eta denak harriturik gelditu ziren. Bat-batean, askatu zitzaion mingaina, eta hitz egiten hasi zen eta jangoikoak goresten. Beldurrak hartu zituen auzokoak, eta berri hau Judeako mendialde guztietan zabaldu zen. Entzuten zutenek, beren barruan pentsaka honela zioten. Zer izango ote da hau? Jainkoaren eskua harekin bai zegoen. Haurra azitzen ari zen eta bizkortzen haren espiritua. Eta pasamortuan bizi izan zen Israel herriaren aurrean agertu zen egunen arte. Jaunak esana. Urtero bezala, Joan bataiatzailearen jaiotza ari dira ospatzen gaurkoan. Gero abuztuan, Jainkoa lagun, bere martiritza ospatuko dugu bertako festa giroan. Baina gaurkoan, egun seinalatua dugu, eta eliz osoan pentsatu behar dugu liturgia aldetik, mailarik altuena duela gaurko egun honek. San Joan bataiatzailearen jaiotzak solemnitatea da, festaburua da. Eta guretzako are gehiago, gure parrokiko titularra bera baita, gure parrokia berari dedikatua dagoelako. Eta Joan bataiatzailearen jaiotzak gogorazten digu alde batetik, Jainkoaren presentzia eta Jainkoaren eragina gure bizitzan. Hau da, ikusi dezakegu amaren sabeletik aukeratua nola izan zen. Eta ze doaiak eman zizkion jangoikoak. Ez berarentzako bakarra, baizik eta besteekin konpartitzeko. Eta denok hola ikusi behar dugu, Jainkoa bakoitzan eman dizkigun doaiak, ez ditugu guretzako bakarra gorde behar, baizik eta denon zerbitzurako erabiltzen saiatu behar daukagu. Eta Joan bataiatzailea, esango nuke, batez ere, arki dezakegula itun zaharretik itun berrirako salto horretan. Hau da, alde batetik, itun zaharrekoa dela esan genezake. Jesus bake pixka-pixkat lehentxeago, 6 hilabete lehenago jaio zelako. Eta baita ere, lehengo profeta zaharren ezaugarriak berarengan aurki ditzazkegulako. Batez ere, bi ezaugarri izaten zituzten profetek, etorkizuna iragartzea, aldez aurretik esatea etorkizunean gertatuko zena, eta batez ere,
Mesias salbatzailea etorriko zela gogorazten zioten herriari. Joan bataiatzaileari tokatu zitzaion ez etorkizuneko kontu bat iragartzea, baizik eta bertan zegoena. Esanez, bertan dago, iristean dago, prestatu bidean jainkoari. Horregatik, Iturritzarreko profeten antzera, etorkizuna iragartzea tokatu zitzaion Joan bataiatzaileari. Eta beste ezaugarri izaten zen, bere garaiko injustiziak eta bizioak eta nolabait salatzea. Batez ere, behartsuenak, txikienak, handizkiengandik defendatuz. Hoxe egiten zuten profetek. Garai haietan, beti handizkiak ukitzen du indargiago, baina garai haietan askoz ere egoera gogorragoa zen. Esan genezake, edo kanpotarrentzat, edo bakarrik zeudenentzat, edo behartsuentzat, ez zeukaten inongo eskubiderik. Eta profetek normalen defendatzen zituzten haien eskubide horiek. Erregeai edo handizkiei arpegira esanez, zuek egiten ari zeratena jainkoaren borondatearen kontrakoa da. Modu hortan, profeta asko mintzatu izan ziren, horregatik asko izan ziren harrikatu eta despatxatu, eta baina profetek beti adore hori eukitzen zuten ezaugarri bezala. Joan bataiatzaileak ere gauza bera agertu zuen, ero desi garbi arpegira itzeginez. Gainera, ero desek entzuten zuen, eta ohartzera errespeto izugarria ziola. Naiz eta ez gustatu esaten ziona, baina errespetatzen zuen itzal handiko gizona zelako. Beste ezaugarri bat, bere eta horrekin bukatuko dut, beraren arkitzen duguna da austeridadea. Uste dugu, Joan bataiatzailea, ez dela lujo inguruan bizi, baizik eta basamortuan, modu behartsuan, modu sentziloan, modu horretan agertzen zaigu, eta horrek ere bere garaikideentzako sinesgarriago egiten zuen berak esaten zuena. Ekialdeko kulturan itxurari, kanpokoari, azalekoari garrantzia handia ematen zaio. Eta etxe handi bat, edota izugarrizko arropak, edo holako gauzak liluratu egiten zituzten jende. Joan bataiatzaileak ez zuen holakorik behar, bere autentizidadea bakarra. Eta hain zen autentikoa bera, jendeak izugarrizko errespetoa hartzen zion. Eskatzen dugu badagakoan gure herriaren alde, gure parrokiaren alde egin dezala Joan bataiatzaileari. Sinisten dut jangoiko eta guztidun zerururren egilea. Espiritu Santuaren egitez sortu eta Alemania Birjinatik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hilzatua, hila eta obilatua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean, hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta Santu elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren beztuera eta betiko bizitza.
San Juanen jaioteguna egoki ospatzeko. Berak esan baitzuen munduaren salbatzailea hurbil zegoela. Baita etorri zenean erakutsi ere Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak egotea jauna. Aita guztiz, santu, jangoiko al guztidun beti eko horri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bide egile eta amen semeetan handiena den Juan bataiatzaile ospatzean, zure miregarriak goresten ditugu. Jaio aurretik, amaren saberean pozez jauzi egin zuen. Gizon emakume guztien salbatzailean etorri zitzaionean. Jaiotza berriz, poz handia ekarri zion munduari. Profeta guztien artean, bera bakarrik izan zen, jainkoaren bildotsa erakutsi zuena. Berak bataiatu zuen Jordanen bataioaren egilea, eta ureri Saromen indarra emango ziona. Eta bere horren juriz, aitormenik edarrena eman zion Kristo jaunari. Horregatik, zeruko talde guztiekin, lurrea beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guztiz handi horri etengabe kantatuz. Santu, santu, santua, dira guztien jainko jauna. Zerurrak beterik dauzka, zure bizkirak. Santu zerabai jauna, eta santutasun guztien iturri. Santu egizkizua da horretako hauek zure espiritu itxuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egiten zen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleek eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok urtatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afaldo berri karizaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleek eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok urtatik, hau nire odolaren karizia data, itun berri eta betiko horren odola, zuentzat eta askorentzat pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizkide hau nire horretan. Hau da, sinesmenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semeen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren odia eta Sadomenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari hartu daituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak baten daitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure ikasentuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta egiz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizten kutxaropenean joan gure segideak, eta hildako guztiak. Ezaki, gure herri dagoak, gurekin oskatu zadutenak gogoan hartzen ditugu eta harritzazu zure horpegiten argitan. Errukizak izkidu horrek guk guztiok betiko bizitza ditxe dezagun jangoikoaren Ama Mariako atxorekin, San Jose, ere senarrekin, apostolo, santuekin, San Juan bataiatzaileak eta gizaldi guztietan zure adiskide izabilen santuekin
haiekin batean gure zentzagon Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jagoikoa guztidun horri Espiritu Santu honekin batean, oste eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zerana, santu izan berri zure izena, etor berri zure erreinoa, egin berri zure erreinoa zerua bezala lurrean ere. Emai guztu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrenei barkatzen dikin ezkero. Eta ez gure talde eman, atera gaitzen zutez. Atera gaitzen zutez, jauna gaitzen guztietatik emai guztu pakea gure egunotan. Zure erruki ere eskartekakotik garbi bizi gaitezen, eta estuarrietan sendo, betiko zorionaren txarpenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zaila gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zu desnada apostoluen pakea guztet dizuet, ere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala, emaio zu elizaren pakea, eman batasuna, errege bizi biztera gizaldi eta gizaldietan, jauna pakea beti zuekin. Zue pakea. Jangoikoaren nikotxa, zuk pentzen dezu mundu goberatua, erruki jauna. Jangoikoaren nikotxa, zuk pentzen dezu ona munduko pekatuak kentzen duena, zorion txuak jaunaren nahi adituak. Egin ezagun otoioz. Zeruko bildotxaren mailan idarritu gaituzu jauna. Edizu, egun honetan Joan Bataiatzailearen jaiotza pozez ospatzen duen zure elizak, jaiotza berrien egilea ezagutu bezala, berehala etortzekoa zela. Hark erakutsi zuen zure semearengan, errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Berenka izazu jauna, Loren eta Belar hauek, haien edertasunak eraman gaitzala beti, zure edertasuna eta presentzia sentitzera. Eta egizu gure lurrak eta lanak
emankorrak izan daitezke. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Hau zuekin, berika zaitutela jaizko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean.